Bideo honetan inekuazio razionalen ariketa batzuk egingo dugu. Proposamena ariketa hauek egitea. Beraz, gelditu bideoa eta kopiatu zure kuadernoan. Hirugarren ariketa. 3 x zati x karratu txikiago 0. Lehenengo pausua, ekuazioa ebastea. X karratu pasatzen da biderkatzen 0 gaz, beraz geratzen jakuna da 3 x bardin 0, beraz 3 berdin x edo x bardin 3 berdin jaku. Hau da lehenengo balioa. Bigarren balioa ateratzen dugu izendatzailetik. X karratu ezin da 0 izan. Beraz, x ezin da 0 izan. Izango litzateke ekuazio bikoitza, baina kasu honetan berdin jaku. Bi balio hauek eroaten dugu zuzen errealera. Daukagu 0 eta daukagu 3. Eta pentsetan dugu, 0k betetzen da oin ekuazioa? Ez, izendatzailean dago eta ezin dugu. Ez dau betetzen, ez? Eta x berdin 3 betetzen dau? Ordezkatzen badugu, 3ken 3, 0. 0 txikiago 0? Ez. Ez dalako agertzen marratxoa. Ez dugu idazten. Orain, idazten dugu, honek eroan aldugu zuzen errealera eta hemen utzuneak ipini. Orain, idazten dugu faktoreak. 3 ken x, zati, printzipioz, ipini aldugu x karratu. Orain ikusiko dugu merezi dauan, edo ez dauan berezi, hemen gauza berezi bi ateratzen dira, kontutan izateko. Hasten gara, 3 ken x. Kontu zamen, xen ikurra negatiboa denean, ordezkatzerakoan balio bat, balio negatibo bat, minus eta minus plus egingo da. Beraz, kasu honetan euki beharrean, lehenengo laukitzuetan negatiboa eta gero positiboa alrebes izango da. Orain ikusiko dugu, ordezkatzen dugu balio bat. Minus infinitotik 0ra, adibidez, demagun, minus 8. Orduen dinogu, 3 ken minus 8, bada 3 gehi 8, beraz, 11. Beraz, balio positibo bat. Urrengo bat, 0tik 3ra, 2. 3 ken 2, bat. Balio positibo bat. Eta 3tik plus infinitora, demagun 10, 3 ken 10 minus 7. Beraz, minus. 0 noiz egiten da? X 3 denean, hemen egiten da 0. Baina, kasu honetan, pasatu beharrean negatibotik positibora alrebes da. Eta hori da xek dekolako ikur negatiboa. Kontuz honekin. Beraz, beti ez dugu beteko ohituralez minus, minus, minus eta gero plus. Ez, pentsatu beharko dugu. Urrengo faktorea edo, egia esan daukagu x karratu. Beraz, batzuk behar bada, pentsatu alduzu, nik ipini beharrean x karratu, ipini aldot, lehenengo faktorea 3 ken x, bigarren faktorea x eta hirugarrena x, eta maieran ipintea inekuazio guztia. Bai posiblea da. Baina ikusiko dugu, zer gertatzen da. X karratu, minus infinitotik 0ra ordezkatzen dugunean, adibidez minus lau karratu 16, positiboa da. 0tik 3ra, edo zein balio, 2 karratu, bebai da lau, positibo. Eta 3tik plus infinitora, edo zein balio hartu, eta karratu egitera beti da positibo. Beraz, beti da positibo karratua dekogulako. Desberdin esango litzateke beste berretzaile bat egongo balitz. Zakit, 3, bakoitia bada. Hemen kontutan izan behar duguna da, 0, zeron apurtzen dala, zeron ez dala existitzen izendatzailea. Orduan, batzu dinozu, x karratu, bada positiboa, ez dupena merezi sartzea hemen, ez? Igual ez dau ikurra aldatzen, ez deko eraginek. Baina x 0 denez, sartu behar dugu baldintza hau. Beraz, hobe da, soberan ipintzea faktoreak, hasiera batean batez begeroia, ohitura deko zuenan, konturatuko zari, baina momentuz sartu berdin da. Beti positiboa bada ere, ez badeko eragina ikurraen aldaketan berdin da. Eta orain inekuazioa. Inekuazioa, izango zen, hau plus, eta hau minus. Gu bilatzen ari garena, ez dut idatzi lehen, da 0 baino txikiago izatea, minus izatea. Beraz, hauze betetzen dago.
Beraz, kasu honetan, emaitza izango litzateke irutik plus infinitora. Eta iru bai. Bale, baina orain aldatuko dutin ekuazioa. Interesgarri iruditzen jata aldaketa bat egitea. Eta beste diapositiba batean sartuko dut. Orain egingo dugu beste inekuazio bat. Hartuko dugu lehengo inekuazioa eta aldatu egingo dutzegu norantza. Ez dut aldatzen, bada beste eredu bat, desberdin bat. Desberdin bat. Ordan horrela bada, inekuazioa 0 baino handiagoa bada, betetzen dugu taula. Orduen, ordezkatzen badugu balio negatibo bat hemen positibo egiten da, hemen bebai, eta hemen minusa, hemen 0 da. X karratu beti izango da positibo, baina 0 egiten da, X berdin 0 denean. Eta orain ekuazioaren ikurra izango da plus, eta minus. Kasu honetan, guk kalkulatzen ari gara, edo noiz da ekuazioaren balioa positiboa. 0 ez, positiboa. Orduen, izango litzateke lehenengo tarte honetan eta bigarren tarte honetan. Zelan idazten dugu emaitza? Hemen kontu zibili behar gara. Izango litzateke minus infinitotik 0ra. Orduen, minus infinitotik 0ra eta 0 kakoarekin 0 ez dagolako barnean. Bil, 0tik irura. Eta bietan ez 0 ez iru. Tarte irekia. Idatzi aldugu horrela, hau da, kontutan izan 0 ez dagoela betetzen. 0 ez dago betetzen inekuazioa, minus infinitotik irura baina 0 ez dago betetzen. Beraz, idatzi aldugu era horretara, edo bestela, esan aldugu hori minus infinitotik irura, baina 0 ez dago betetzen. Beraz, 0 balioak kenduta. Gogoratu, idazten dugunen elementu bakar bat, edo elementu puntualak, orduen, ipinten dugula giltzak. Hau gogoratzeko zan. Beste adibide bat. Kasu honetan, hemen agertzen jaku negatibo bat, minus bat. Orduan gomendioa, minusak kendu. Minusak askotan arazoak emoten dozkue. Orduen, pentsa ezazue, gogoratu ezazue, biderkatzen edo zatitzen dugunean zenbaki negatibo batekin, inekuazioaren norantza aldatzen dela. Orduen, kasu honetan, biderkatzen badugu, lehenengo atala bider minus bat eta bigarren atala bider minus bat, orduen, lortzen duguna da x gehi 10 zati x bider x ken iru, beste aldean 0, baina orain norantza aldatzen dugu. Biderkatu dugulako zenbaki negatiboetekin. Beraz, ekuazioetan, errezazan aldatzen genduan ikurra bietan, baina benetan biderkatzen osatitzen genduelako minus bategaz. Eta orduen gure abia puntua hauz izango da. Izten dugu inekuazio hau, eta ez tatxatu egiten dut orain kontutan izateko hauz edala ebatziko duguna. Orduen, berriro ere. Lehenengo pausua, ekuazio ebatzi. X gehi 10, zati x bider x ken iru. Ezabatzeko. Orduan, bider x ken iru, bardin 0. Beraz, ekuazioa ebazteko, x gehi 10 bardin 0. Izendatzaile guztia beste aldera pasatzen dalako biderkatzen 0gaz, beraz 0. Beraz, emaitza izango da x berdin minus 10. Badaukagu ekuazioaren emaitza. Orain, izendatzailea x bider x ken iru ezin da 0 izan, desberdin 0. Beraz, emetik lortzen duguz bi emaitza. X bardin 0 eta x bardin iru. Kasu honetan, desberdin. X ezin da 0 izan, eta x ezin da iru izan. Beraz, kasu honetan, daukaguz, iru balio posible, iru balio zuzen errealeara eroaten dugu zanak, eta tartekatuko da bezanak zuzena. Beraz, idazten dugu, orain, minus 10, idazten dugu 0, eta idazten dugu iru. Eta aztertu egiten dugu ea puntu horietan zer gertatzen da. Balio horietan zer gertatzen da. Orduan, x berdin minus 10 denean ekuazioa egiten da 0. Eta 0 posiblea da?
Aztertzen gago zinekuazioa, bai? Orduan, x berdin minus 10 denean, hau egiten da 0, posiblea da, bai, marratzua dagoelako, bai? Berdintza dagoelako. Beraz, hau, bai, posiblea da. 0 eta 3, ordezkatzen dugu izendatzailean, eta x 0 denean, izendatzailea 0 egiten da, hori ezinezkoa da, eta x 3 denean, ordezkatzen dugu, eta 0 egiten da. Beraz, ezinezkoa denez, bietan, ipintzen dugu hor, utzunean. Vale. Orain, taula osotzen dugu, eta idazten dugu, faktore guztiak idazten dugu. X gehi 10, x ken 3 eta inekuazio guztia. X gehi 10, x bider x ken 3. Vale. Bueno, orduan. Azten gara betetzen. Badakigu inekuazioa, nahi dugula, bilatzen ari garena da, ea noiz diren balio positiboak edo 0. Beraz, hemen bilatzen ari gara, balio positibo bat. Vale. Azten gara. X gehi 10, egiten da 0, minus 10 denean. Ordezkatzen badugu balio negatibo batean minus 15 gehi 10, minus. Hemen pasatzen da, hau da 0, eta orduan alde honetan ja izango dira danak positiboak. Bestela, ordezkatzen dugu balio bakoitza. X berdin 0. Egiten da 0 hemen, honek balioak negatiboak dira, eta honek positiboak. X ken 3. Egiten da 0, 3 denean, honek guztiak dira negatiboak, eta hau positibo. Eta orain, bilatzen badugu, inekuazioak hartzen dagoen ikurra, minus, zati minus bider minus dela plus, hau da, minus. Plus, minus eta plus. Bilatzen gagozana da positibo izatea. Hau eta hau. Beraz, emaitza izango da balio bat, minus 10 eta 0-ren artean, eta 3tik plus infinitora. Minus 10, bai, kortzetea. Bai? Eta 0 ez. Bildura, 3tik plus infinitora. 3 ez eta infinitua bai. Hori da emaitza.